Bueno, kaixo guztiak, eskerrik asko, lehenengo gauza, eskerrik asko, hemen egoteagatik, eta, bueno, zuen denbora eskaintzeagatik. Batzuetan elkar ezagutzen gara, eta, bueno, pues ni Elena Setien naiz, arte ederra ikasi nuen, orain dela urte asko, eta grabatuan espezialitatea lizentziatua naiz, eta, bueno, grabatuan nire pasion da, eta lehenengoa, eta bigarrena hezkuntza. Eta, bueno, pues, hemen gaude, hezkuntzako artea hitz egiteko. Bale, segurazki ez dut ezer berririk esango, dudarik. Baina uste dut beti ondo datorrela freskatzea eta gogoratzea gure hezkuntzak behar duen espiritu berritzailearen parte egite garela. No? Eta, bueno, itxaron pizka bat, baina venga. Guazen, beraz? Itxaron pizka bat. Guazen ja? No, sí. Venga, va. Pues, a ver, vale. Bueno, lehenik, STEAM metodologiaren osoagarri nagusien laburpena egingo dugu. Eta ondoren, arteari nola heldu azaldu dugu. Eta amaitzeko arteari eta teknologiari buruzko proiektuen adibide batzuk ikusiko ditugu. Venga, ba, goazen. A ver, hemen dago fitzak. A ver. Bai. Hau da, gure gaia. Artea eta STEAM hezkuntza. Bueno, pues nada, goazen da. Bueno, iker ditzagun pedagogia honen formak artearekin erlazionatuta. No? Azkenean, pues, eredu bat eraginkorrasunek ezartzeko eta hezkuntza pentsamoldea aldatu behar da. Eta hezitzaileak etengabe gaitu eta lagundu behar dira. Asmoa da ikaslei hezkuntza garrantzitsuago ematea eta mundu errealaren erronketarako prestatzea. Sormena, berrikuntza eta pentsamendu kritikoa sustatuz. Eta, bueno, hau da, pues, gutxi gora bera, pues, horren guztiak artea elkartzen digu, STEAM metodologian. Pues, disiplinen integrazioa, proiektuetan oinarritutako hizkuntza, disiplinatzeko ikuspegia, denak interesgarria da, eta, bueno, hau da, pues, bueno, hau da base, pues, zientzia, teknologia, ingeniaritza, artea eta matematikak, denok elkartea, no? Pues, mundu naturalen esplorazioa eta ulermena, eta, bueno, eta, pues, mundu errelako arazo helduko dieten proiektua diseinatzea, no? Disiplina anitzeko taldetan, lankidetzat harritzea erronka eta konpletsuak konpontzeko. Ikuspegia ezagutzak praktikan aplikatzea. No? Denok ezagutzen disiplina ikuspegia, bueno, hainbat disiplinatuko edukia, proiektu bakar batean integratzea, disiplin arteko harremana, arazoen modu holistikoen hiltzeko, eta transferitu daitezken trebetasunak garatzea. Bueno, segi aurrera, bueno, metodologia aktiboak, trebentasunak sustatzea, malgutasuna eta moldagarritasuna. Ere bai. Bueno, da, pues, bueno. Hau da, bueno, esperientzia ikaskuntza jarduera, praktikoen bidez, esperimentazioa ikerketa eta aurkikuntza, eta teknologia eta estrenak digitalak erabiltza. Pues gero, pues, pensamendu kritikoa eta problemaz ebastea, lankidetza eta talde lanak, sormena eta berrikuntza. Eta, bueno, alfabet oso garrantzitsua, alfabetatzen digitala eta komunikazioa trebekasuna.
Eta, bueno, malgutasuna eta moldagarritasuna, ikuspegi personalizatuak hartzea ikaslearen beharren arabera. Malgutasuna kurrikulumaren egituran, teknologian eta gizartean izandako aldaketarako egokitzeko. Eta, bueno, bukatzeko, benetako ebaluazioa eta komunitatearen parte hartzea. Eta, bueno, gutxi gora hau da. Barkatu. Vale. Hau da, resumen bat, un poco STEAM metodologiari buruz. Vale, eta ja, ongi etorri, artea STEAM hezkuntza. Vale, artean STEAM hezkuntzaren konzeptua desberdinak aztertzen zen gozatuko dugu. A ber, guazen, ba. Hau da, arteak ez da STEAM hezkuntzak sormena, adierazpen personala eta konzeptu akademikoekin lotura emozionala sustatzen ditu. Gainera, osagai estetiko bat, gehitzea zain eta ikasleen disiplina horiek mundu errealean nola konektatuta dauden ikus dezakete. Ezagutzaren ulermen holistikoagoa eta aplikatuagoa eskainiz. Eta, bueno, gaude, horrek guztiak artea elkartzen digu STEAM metodologian. Sormena eta pentsamentu berritzailea, autodierazpena eta autoestimua sustatzea, integrazio estetiko eta funtzionala, ikuspen bidezko komunikazioa, disiplina tekostasun, giza aniztasuna, motivazioa eta parte hartzea, mugimendu eta zentzumen trebetasuna garitzea, eta pentsamendu kritikoa eta aurnasketa. Eta, bueno, hau da, ja orain pasatuko dugu sormenari buruz hitz egiten hasiko gara. Personalki, hezkuntzarako zutabe handia iruditzen zait, sormena. Eta orain, denok artean, definitzea gustatuko litzaidake hitz bakarrekin definitu beharko bazenute zein izango litzateke sormena. Ideia da burua datorki zuen lehen gauza esatea nahiko nuke. Pentsa gabe. Adibidez, agian, niretzaz, hortzandarra agertzen da. Eta, balio luke. Hortzandarrak koloreak ditu, naturako fenomeno ederranetako bat da, zerbait magikoa dauka, eta, hau da ideia. Elkarrekin, sormena definitzea. A ber, zer agertzen da. Hemen badaukagu, dago, hor. Ez, horrez. Hor. Bale. Fitxa, hau ideia da elkarrekin egingo dugu definizion bat. Un momento. Vale, momento bat. A ver, salió de la presentación, ¿qué quieres ver? ¿Qué estás viendo? No, quería hablar que entre todos hiciéramos la... Pero que ahora me está quedando horrible. No, que te está quedando muy bien, tú tranquila, que es la primera vez que lo haces, ya lo sé. Así que un poco de paciencia entre todos. Digo, tú tranquila, pero dilo
con más energía. Venga, ánimo. Necesito preparación. Venga. Venga. Vale. Ai, barkatu, urduri nago. Vale. Bueno, pues hau da ideia. Definitu hitz batean zer den zure ustez sormena. Bota mesedez. A ver. Beste barkatu para ver que vayan diciendo. Vale. A ver, como los micrófonos no pueden estar encendidos todos a la vez, os vamos a poner una pantalla en donde podéis entrar y poner ahí vuestras ideas de creatividad. Sí, definir con una palabra. Con una palabra. Definitu hitz batean zer den zure ustez sormena. Yo os voy a enviar el enlace. Esperad un momentito para que podáis entrar. Perdona, Sí. estamos escribiendo en el foro. ¿Estáis escribiendo en dónde? En el foro. A En ver, un foro. No, un momentito, es que... Barkatu, Vale, bien. Pues mira, perfecto. Yo eso lo voy pasando también a la pizarra digital que hemos puesto, que está puesta ahí. ¿La veis ahora, la pizarra? Hay un enlace. ¿Lo veis? Sí, pues en ese enlace ahí podemos escribir todos un poquito nuestras ideas de creatividad. Vale, Garoa, tú me dices proceso. Bien, magia, esa me ha gustado mucho. Alaya, ¿qué nos pone Alaya? Y ahí podéis ir escribiendo un poquito, creando cuadraditos, vuestras ideas. Oso ondo, askatasuna, Eso es. burua, primeran, eukera eta magia, irudimena. Uy, tenemos aquí que se ha atrevido con el lápiz y todo. Muy bien. Primeran, kanporatzea, ametsak, primeran, askatasuna, bai. Kanporatzea. Y música. Irudimena. Lotura, primeran. Zabalpena. Ideiak, primeran. Ametsak, primeran. Sormena. Adierazgarritasuna, ikuspegia, primeran, nahiak, noski baietz, pasioia, bai, adierazpena, bai, eukera eta magia, prozesua, bai, bai. Miraria, primeran, polita, adierazpena, kanporatzea, ilutena, zoriontasuna, zer gehiago, bueno, se me goza ya, Bien. Begiratu zenbat hitz sortu diren. Harremantzea, oso ondo primeran, zabalpena. Ya llevamos 3 páginas, Wow. Dos. Bueno, a ver, ¿alguien ha puesto alguna página más?
¿Alguna idea en otra página? Para no llenar tanto esa. Erronka, interbide, ilumentsuak, ematea. Bueno, Vale, oso ondo primeran, zorionak. fijaros que en poco tiempo hemos hecho una tormenta, ¿eh? Una tormenta de cosas que también podéis hacer en clase para saber un poco, qué entienden vuestros alumnos, por STEAM o qué es lo que quieren hacer con STEAM, porque con STEAM se pueden hacer muchas cosas. Hori da, eske sormena nire ustez kanal bat da. Bakar eta personala. Osea, bakoitza gauzak salbuespenez garatzeko daukaguna. Kanal oso berezi da, eta kanal bakar horrekin konektatuz gero, dena errazagoa da. Gozagarriagoa da, bai. Ezin dugu ahaztu, sortzailea izatea ez dagoela soilik trebetasun artistikoarekin lotuta. Baizik eta erabakitzaileak izatea eta ideiak originalak eta abertzaleak izatea. Ere, ezein nahi duela. Ikasgeletan gara dezagun. Bai, zorionak. Sormenaren zalek dira. Oso ondo. Primeran, pues nada, aurrera, azken orain badaukagu, a ver, barkatu, vale. Orain pizka bat, bueno, momentu bate. Bueno, hemen dituzue, artean STEAM metodologian lantzeko moduaren adibidei batzuk, no? Pues autoadierazpen eta autoestima sustatzea, integrazio estetiko eta funtzionala, komunen bidezko komunikazioa, indiziplinartekotasun, bai, giza aniztasuna, motivazioa eta parte hartzea, mugimendu eta zentzumen trebetasuna garatzea, esamendu kritikoa eta hausnarketa. Eta, bueno, gero badaukagu hemen proiektuak. A ver, poliki. Vale. Bueno, hemen gaude pizka bat. Ikusteko. Primeran, pues bueno, arteren bidez, ikasleen modu bakarrak adieraz ditzateke beren ideiak, pentsamenduak eta nozeiak. Nozeiak oso garrantzitsua dira, eta ikuskiko komunikazioa eta irudikapen simbologikoak STEAM kontzeptuen adierazpen duten garrantzia nabartzen da. Integrazio estetiko funtzionala, hemen daukagu, aurpegiak ikuspegi estetikoa ematen die, STEAM proiektuei, ideian aurkezpena eta komunikazioa hobetuz, proiektu diseinuan eta aurkezpena estetikoa kontuan hartzea, funtsezkoa da teknologia eta ingenieritza bezalako arloetan. Eta gero, ikuspen bidezko komunikazio, artean komunikaziozko trebetasunak garatzen laguntzen du, ikaslei ideia komplexuak modu ezugarrian adierazteko aurrera emanez, eta ikusizko adierazpena funtziokoa eta zientzia eta teknologia disziplinetan kontzeptuak argi azaltzeko. Bueno, indisciplinar
Indisziplinatekotasun, hemen, artean inklusioak, disiplinarteko integrazioa sustatzen du, elementu estetikoek, eta sortzaileak kontzentu zientifiko eta matematikoen kombinatuz. Ezagutza arloen arteko lotura errazten du, arrazoi modu holistikoan heltzeko. Hemen giza aniztasuna. Artean giza dimentsio bat gehitzen die, STEAM proiektuei, irtenbideen eragin emozionalak eta kultura kontuan hartzen baitu, giza aniztasuna errespetatzen duten teknologian eta konponbideak diseinatzearen garrantziaz, ikasleak sentsibilitatzen laguntzen du. Eta, motivazioa eta parte hartzea oso garrantzitsua da. Artea sartzeak, joera artistikoak dituzten ikasleak motiba ditzake, STEAM proiektuetan duten partaidetza handituz, STEAM disiplinen garrantzia eta aplikazio praktikoan arte adierazpen bidez ikustiko aukera ematen die ikasleei. Eta ja bukatzeko, mugimendu eta zentzumen trebetasuna garatzea. Jardueren artistikoen hala, nola pinturak, eskulturak edo musikak, mugimendu eta zentzumen trebetasunak garatzen laguntzen dute. Artean eta ingeniaritzaren arteko lotura, proiektu fisikoen eta eskultura interaktiboen bidez azken daiteke. Eta ja bukatzeko, pensamentu kritikoa eta hausnarketa. Praktika artistikoak pensamendu kritikoa eta aurkezketa sustatzen ditu, arazoak ebazteko eta STEAM proiektuetan erabakiak hartzeko alderdi garrantzitsuak. Kontuan, konzeptuan artearen bidez, atertzeak eztabaida eta analisi sakonagoak bultza ditzateke. Eta, orain, momentu bat. Hain ja badaukagu, adibidez bai, artea aplikatuz STEAM proiektu bat proposamena. Eta adibidez batzuk daukagu. Lehenengoa, hor badago. Argazki gintza zientifikoko proiektua. Sortzen diren ideiak, sormena, espazio errealak, sortzea, talentuaren garapena. Hau, agertzen dira. Hau da, ideia. Ideia proiektua da, proiektuaren helburua da, sentsoren eta teknologiaren bidez publikoarekin interakzioari erantzungo dioten arte instalazioak diseinatzea. Hau erronka bat da, ikasleentzat, eta horren barnean, da, ditzake pertsonen mugimenduari erantzunez kolorea edo forma aldatzen duen instalazioak. Instalazioan aztertu nahi duten gaia edo kontzeptua identifikatzen dute, gogoratu interaktibitateak, esperientzia artistikoa eta ikuslearen ulermena hobetu ditzakela. Beren auketara egokitutako teknologiak aukeratuko dituzte. Besteak beste, mugimendu sentsoreak, kamerak, ukipen pantailak, errealitate areagotua eta errealitatea virtuala. Aukeratuko gunean, instalazioa prestatzea, baino ez litzateke geratuko eta
auskerpen edo ekitaldi bat antolatuko luke instalazioa jendeari erakusketeko, barkatu. Iruzkinak bildu ahal izan dituzte, erabiltzailearen esperientzia hobeto ulertzeko eta beharrezkoa izanez gero doikuntza egiteko. Eta, hau da, proiektu bat, ideia. Nire uste, interesgarria da, eta politia, ere bai, beste bat. Hau, arte eta matematika geometria biltzen du lan geometrikoaren proiektuak. Arte eta geometria, sormenaren eta irudimen garapena eta naturan erakusketa espazioa sortzea. Hau da ideia. Beste argazkia politza. Eta, ideia da, aire zabaleko espazioetan, material naturalekin erabiliz, artelan geometriakoak sartzea. Ikasle, geometria proporzioak eta patroiak bezalako konzeptu matematikoan azter ditzateke, beren artean ingurune naturalean diseinatzen eta ezartzen duten bitartean. Ezin dugu ahaztu unibertso matematikoa dela, eta haren ezagutzari ate bat ireki diezaiokegula modu integral batean azker eta iker ezaken. Taldean ideia bat diseinatuko dute, lehen zirriborroa sortzen, izan ere, naturan lan egiteko mirarietako bat da improvisatu egin beharko dutela, eta beren irismen inzitu duten baliabideak jolastu. Horrela, sormena eta irudimen garatuz, prozesuan ager daitezken problemak ebastea ahaztu gabe. Artelanei argazkiak aterako dizkiete eta ikasketetzean aurkezpen edo erakuspen bat egin ahal izango dute. Oso interesgarria da. Eta azkena da, antzerki egoizpenaterak o esteam estenografia. Antzerki asko gustatzen zait, hau da nire lana, eta, hau, adibidez bat, asko gustatzen zait. Irudimena, estenografia, jantziak, aterzoa, adierazpena, eta, denak egin dute, da proiektua, estenografia oso polita, argazkia, eta, ia proiektua, gai zientifikoa edo teknologiako jorratzen dituen, azkelan baterako estenografia diseinatzean, eta, ikasleen bizualak erabilditzake STEAM konzeptuaren aurkezpen aberastatzeko, eta, taldean, istorio bat sortuko dute, personaiak garatuz eta idoi bat sortuz, eta horrekin, guztiarekin, euren historiokoekin, atrezo eta jantziekin bat datorren estenografia bat sortuko dute. Eta irudimena boterera. Atope eta, horrela sormenezko idazkera, adierazpena, jendaurrean hitz egitea eta gaitasun plastikoak garatuko dituzte. Eta nola ez duten euren antzerkia egoizpena garatzeko espazio bat bilatu beharko eta hezkuntza zentro osoa antzoki handi bilatzen den emaldi bihurtuz, performan bezala. Hau formatu hau asko gustatzen zait, oso originala da. Eta gutxi gora bera, barkatu. Eta, orain ideia da, STEAM proiektua proiektzailea. Horraz, markatu. Vale.
Bueno, ikasgelan garatzeko proiektua berritzaile baten lehen ideia bat sortu beharko bazenute, zein izango litzateke? Animatu zuen ideiak ekartzera. Proiektua, ikuspegia eta lehen ideia sortzea.